Bueno, hemen daukagu geure gogoa grabaketa estudioa. 10 urterantza doan proiektu da, datorren urtean 10 urte egiten dauz, proiektu oneri heldu notxela. Da, bueno, dedikazio da esfortzu handiegaz aurrera ataratako proiektu edo lantokie. Da, bueno, hemen disko eta maketa eta kantada, bueno, experimentazio batzuk egin dugu hemen. Da, horrez gain, musika klasak emoten doaz. Bueno, honet dire estudioan daukeazen kongak, toka elite markakoat dire, da itzelesko soinu polite daukie, estilo diferente, pilo bat egizteko. Ordune, ona klasetara basatosi edo hemen disko bat grabetako asmo baduko zue, honek konga be erabilgarri doz. Hemen gauze estudioan dauketen bateriagaz, Mapes Saturn Pro markako bateria bat. Da, bueno, platoak hemen daukedaz, hau platoa buruetik gutute bai aurrekontu kontuen gaitik. Bestela oso ondo duen bateria da, gero pedal bikoitza duket, pedal eliminatorra, hori pedal bikoitzeko ariketak egiteko, pedal bikoitzeko edo bombo bikoitzeko ariketak egiteko, da, bueno, grabazioetarako erabili egite dugu pedala, da baterian daukeazen gauza guztia. Gero hemen dukete Chad Smithen pedal markako kutsa bat, da etxean daukete Elvin Jones Yamaha markako beste kutsa bat, jaserako daulan gehiago erabiltzen dena, bueno. Beste estilo batzutarako erabili izan dute grabaketetan eta da itxalesko soinu polita duko. Da, bueno, gero bongo klasa bemoten dodaz. Duko zuen flan itxurako edo flan koloreko LP bongo batzuk, soinu oso polita dukide. Bueno, aparte, flan koloreko bat dizelako erosinen duzen. Hemen daukagu estudioan dauketen kajoia. Kajoi barria da, soinu oso polita dauko, da gero diseinu ebe super polita da, super guapo. Da, bueno, hori, aurretik esagoten bezala, gitarra gaztaroa denpora gehiago, gero bateria gaz izin nintzen, gero konga eta bongoakaz, eta murgildu nintzen azkeneko mundu izin zen kajoiena. Bueno, daroa da surte batzu eta estilo diferente pilo batera murgiltzeko edo estilo horreitan azteko moduko erritmo pilo bat erakutsan dutzu edaz. Orduan, klasetara animetan basarie, hemen txe daukogu. Honegaz trabatu gara.